Gaurko honetan gomenatuko dugun lehenengo liburua izango da Shantown artista, ilustratzaile, zinemagile australiarraren Emigrantes liburua. Berez ez da, literaturako liburu bat, gehiago helduendako liburu bat izango da, baina aurrekin batera ikusteko, aurrekin batera hausnartzeko balio dago. Emigrantes liburuak gizon baten historia kontatzen dau, bere familiaz, emaztea eta semea atzian laga, bere herrixan laga, eta arrexutatik ies eginta heltzen da mundu ezezagun batera. Eta han egingo dago bere bizitzan, han egingo dago bere ibilbidea. Hori kontatzen dago Emigrantes liburuak. Oso ohikoa dan historia bat, baina Shantownek emoten dutzen ikutu horrekin, ez? Bertan mundu berri berezi horretan, agertuko jakuz pertsonaia ezberdinak, animalia oso ezberdinak, baita jateko oso ezberdinak, diru ezberdinak, jendarte guztiz berri batekin topo egiten dago gizon honek. Eta hor dago hain zuzen, liburu honen mamia, ez? Gaur egungo realidadearekin lotura zuzena topo baldu gure seme-alabekin ikustea. Esan bezala, Shantown artista, ilustratzaile, idazle eta zinemagile australiarra da. 2011an Astrid Lindgrenen saria eskuratu zeban. Haur eta gazte literaturako saririk garrantzitsuenetakoa. Marrazki bizunetako film labur onenaren Oscar sariare jaso zeban 2011an bere The Lost Thing liburuaren egokitzapenarekin. Shantownen beste hainbat liburu be gomenda genitzazke. 2014an kaleratutako Udako arauak, 2005an argitaratutako Zuhaitz gorria edo aurretik aipatu duen Gauza galdua, The Lost Thing 2007 urtean argitaratua. Zen da gure gaurko gomendioa, Shantown artista ilustratzailean Emigrantes liburua.